Mari Carmen. Egunon. Betikoa? Bai, betikoa mesedez. Oso ondo. Gero arte. Egunon izan. Baita, zuk ere. Agur. Egunon. Egunon. Gerriko minez berriz ere. Bai, betikoa badakizu, baina daukadan lan kargarekin. Atseden hartzea litzaizuke gaizki torriko. Ez noski. Zori. Eskerrik asko. Egunon. Egunon, Miren. Nolatan zuen mendik? Egunon esan beharko. Vengo por lo de la última vez, la tercera ya. Vaya dolores de cabeza que me da este coche. Bueno, kotxe honek bere urteak ere baditu, Gogoratzen dute erosi zenuten eguna. Baina denpor asko pasa da. Bai, mi de aita lo compraron cuando yo era chiquita y es que le doy mucha tralla. Bueno, zu lasai nire kontu. Gaur bertan begiratu bat emango diote, Asko eskertzen dizut. Venga. Agur. Vale, agur. Arratsaldeon. Kaixo. Apa, Zer moduz eguna? Ondo. ondo esan beharko. Bai. Zuek zelan, atzoaldiko bai. Gertuko aukeratzen dugunean, konfiantza aukeratzen dugu. Garena izateko aukera. Kaixo. Zer jarriko dizue? Betikoa, ez da? Vale. Café. Colacao. Doble de queso. Eskatu euskaraz, eskaini euskaraz. Betikoa, gertukoa.